Euskal Telebistara. Atzo Arnaldotek entzun da behintzat, esan genezake Euskal Herria Bildu nahiko argi daukazuela, baietz, etxealdira goazela, hori hola da? Nik uste dut argi eduki behar dugun adala zer dion komunitate zientifikoak eta zer dioten medikuek eta zer dioten adituek egoera honi aurre egiteko. Eta entzuten ari gera azkeneko egunetan bai medikuak, bai Basaras Andrea aipatu duzu, ezta, neurri tinkoak eta neurri zorrotzak beharko direla dugun egoera ikusita. Pentsatzen dut ongi aztertu behar dela degun egoera, gaur ikusi beharko dugula asteburuaren ostean ze datu dauzkagun eskuartean eta datu horiei nola erantzun behar diegun komunitate zientifikoarekin batera. Ez hainbeste bakoitzak zehat nahiko lukeen eta ze lukeen nahiko, ezta? Badauzkagu zientzialariak, badauzkagu erabaki horiek hartzeko gidak eman diezazkiguketen pertsonak eta uste eta ia ikaso egin behartzaiela estuan. Eta egia da, guk egoera ikusten dugula oso ardura handiz, kasu asko dauzkagulako, honek gainera oraintxe ikusi dugun bezala ospitaletan eta ziutan eta ekarri ditzakelako ondorio larriak, eta horren arabera pentsatzen dugu ahalik eta azkarren egin behar diogula aurre une honetan dugun kurba honi edo une honetan dugun egoera honi. Baina beti ere, oinarrituta dakitenek esaten duten horren. Hala ere, dakitenei begira jarreta esaten da zientzialariatik balitz eta zuhurtzia handinarekin jokatuta oso gauza gutxi egin ahalko genituzkela, euren ardura delako birusari mugak jartza eta arduradun politikoa hartzen dituztela azkenean erabakiak, eta zentzu horretan galdetu nahiko nizuke, etxealdia balego, eta Euskal Herria Bilduko horren aldeko autua egiten badu behintzat, ze ereduren baitan egin nahiko luken, hezkuntza babestuta, oinarrizko jarduerak babestuta, zer legoke barruan eta zer kanpoan? Nik uste dut, zer barruan eta zer kanpoan esan baino lehenago argi eduki beharko genukeela ze estrategiaren baitan mugituko garen edo mugitu beharko genukeen, ezta? Ta nik badakit virus honen aurrean estrategia bat eta bakarra marraztea oso zaila dela. Baina iruditzen zait gobernu honi falta izan zaiola estrategia bat. Eta ibili dela virusaren atzetik pixka bat improvisatzen. Adibidez, rastreadoren inguruen, ez da, 36 nahikoak ziren, baina gero virusak erakutsi du ez dela nahikoa eta ibili gara virusaren atzetik, ez da. Ordan nik uste dut hori nolabaiteko estrategia bat markatzea garrantzitsua dela. Eta gero ikastea aurrekotik, eta badakigu adibidez, aurrentzat itxialdia oso gogorra izan zela, edo desgaitasunak dituzten personentzat, edo persona zaharrenentzat, ez da, eta deseskalada antolatu genuenean, edo Euskal Herria Bilduk deseskaladaren inguruan egin zuen txostena, lehendakariari eman zeiona egin genuenean, esaten genuena zen, udaletxeekin harremanetan eta udaletxeen datuak jakinda bakoitzak dakilako zenbat aur, zenbat pertsona zahar dituen, ze eremutan ibili ditzaken, herri bakoitza oso ezberdina da, ez da gauza bera Basauri edo Amoroto, horren arabera ere hartu genitzakeela neurriak, askoz ere itxialdi xamurragoa egiteko eta itxialdi horretan persona zaurgarrienek edo denek ere izan ditzagun gaitasun handiagoak eta erreztasun handiagoak itxialdi hori eramangarriagoa egiteko eta birusa bera mantentzeko eta jaisteko eta birusari aurrea hartzeko. Hori oso garrantzitsua iruditzen zait. Baina ulertzen dudanagatik martxoan Euskal Herria Bilduk ezarri nahi zuen, edo babesten zuen eredutik, alegia, itxialdi oso zorrotzaren alde agertu zen Euskal Herria Bildu, hortik aldaketa bat badago, eta nolabait ere malguagoa izaten nahiko zen. Nik uste dandok asko ikasi degula, eta momentu hartan gauza gutxiago genekizkin virusaren inguruan, eta gauza gehiago jakin ditugu. Momentu hartan gauza gutxiago genekizkin era honetako pandemia batek ze eragin psikosozial izango zuen geuregan, eta orain gauza gehiago dakizkigu. Momentu hartan itxuago genbiltzan, eta orain badakigu adibidez udalekin koordinazioan eta gauza asko egin genitzakela. Deseskaladak hori ere erakutsi digulako, ez da, beraz badaude gauza batzuk agian hobetu genitzakeenak. Nik uste dut urratsak eman daitezkela telelanaren inguruan, lanaren kontziliazioaren inguruan. Nik uste dut guk itxiera edo neurri murriztaileetara jo behar dela izan degunean, beti esan degula akonpainamendu lanak egin behar direla, eta adibidez sektore ezberdinak, sektore kaltetuenak akonpainatu egin behar direla, lagundua egin behar direla, eta orain lagundu behar direla.
duela 8 hilabete esan genuen orduan lagundu behar zirela, eta orain gauza bera esaten dugu. Adibidez, joan dan astean eztabaidatu genuen legebiltzarrean ostalaritza eta laguntzeko legezbesteko proposamen bat atzera bota zena, ezta? Eta gero momentu batean ostalariekin egoteko aukera izan nuen, eta esanien jo ulertzen dut orain behar dituzuela laguntzak. Eta erantzuna izan zanez, orain ez behar genitun orain dela 8 hilabete, eta orain batzurentzat hilala bizikoa izango da, baina beste batzuk desagertuak daude. Eta badago beste kontu bat, kontu honetan guztian, eskolak itxi behar dira, ez dira itxi behar, badauzkagu Europan eredu ezberdinak, emaitza batzuk eman dituztenak eta beste batzuk eman dituztenak, eta horre ere begia jartzea ez legoke gaizki. Neri iruditzen zaidana da, birus honi aurre egiteko gertutik eta lekutik hobeto egiten diogula, guk ezagutzen dugulako, gure herria, gure ezaugarriak, gure osasun sistema hobeto. Beraz, erabakiak hemen eta orain guk hartu behar ditugula, honek esan nahi duen guztiarekin. Baina horretaz aparte uste dut, orain arte erabili diren protokoloetan badaudela, eskolak iriki eta mantendu eta abar erabakitzeko aldatu daitezken kontu batzuk. Adibidez guk kasuen kontaktua jarraitzeko egiten daukagun protokoloan badaude aldatu daitezken gauza batzuk, erakutsiko liguketenak hobeto non dagoen birusa. Birusa non dagoen hobeto erakutsiko liguketenak. Izan ere momentu honetan egiten ari gera edo Durangon edo Bergaran edo hainbat tokitan PCR masiboak. PCR masiboak egiten ari gera besteak beste ez dakigulako birusa non dagoen. Eta pentsatzen dut protokolo horiek apur bat aldatuta, errezago jakingo genukeela non dagoen birusa, eta horrek emango lizkigukela erantzunak esateko, eskolak bai edo eskolak ez, edo lupa zabaldu. Ze, uste dut aurrekoan ere esan izula, estatistikoki anomalia bat izango litzateke guizatea herrialde bakarra, familian eta tabernetan bakarrik zabaltzen dana birusa. Lantokietan zabaltzen da, garraio bideetan zabaltzen da, oraintxe hasi da hizketan horren inguruan ere, ezta? Eta nik hau errepikatu dut, uste dut duela 8 hilabete hau errepikatzen dari naizela. Beraz, ikusi egin behar dugu non edatzen dan eta nola, ze bide daraman virus horrek. Hezkuntza adibidez oso gune sensiblea da, ez? Eta zentzu horretan oposizioari tokatzen zaio kritika egitean, nola ez, baina jaurlaritzari... Baina ez kritika egiteagatik. Ez, baina esan dute, hezkuntza sailan eta geletara begira, sekula ez da egon ikasturte honetan, ehuneko bat baino gehiago COVID-19 eraginpean gelarik. Hori, jaurlaritzari aitortu hartzai ondo egin duen lan badela? Entzuiazu gauza bat, baina begira, guk kasua ezarri eta gero jarraipena egiteko garaian, Europako gaixotasun infekziosoen erakundeak egiten du narekiko aldaketa bat egiten dugu edo gauza bat ez dugu berdin egiten. Gu egon gaitezke 2 pertsona 2 metroko aldearekin, haiek metro terdi esaten dute, gu garantistagoa gera, 2 metroko aldearekin eta maskarilarekin baldin bagaude, maskarilak ezartzen du kasua jarraitzeko edo ez jarraitzeko nolabaiteko marra bat. Beraz, maskarilarik gabe gauden toki bakarrak dira, taberna batean zerbait hartzen ari garenean edo familian. Eta ez da hori gertatzen eskolan edo ez da gertatzen garraio publikoan. Eta maskarilen inguruan ere gauza asko esan daitezke, egokia zan, garbia zegoen eta beste 1000 gauza. Birusaz ere ezagutzen duguna. Horregatik guk esaten duguna da, zabaldu dadila hori, ikus dezagun, maskarilaren aldagai hori kenduta, birusak zer nolako jokabidea egiten duen horrek agian lupa zabaldu araztiko digulako eta hobeto ikusi arazi eskoletan esaten dana gertatu dan edo badauzkagun kasu gehiago izkutuan geratu direnak protokoloak horrela direlako, ikusi dezagun garraio tokietan, garraio bideetan zer gertatu dan, ikusi dezagun lantokietan zer gertatu dan. Baina ez da ez kritika da nola egingo diogu aurre birus honi. Birus honi aurre egiteko... Bilboko metroko zuzendari nagusiak atzo esaten zuen aldizkotasuna ezin duela. Ezin duela. Bueno, arazo bat daukagu. Orduan neurriak hartu beharko dira, ezin degulako hainbeste jendek ibili metroan, baina... Autobusa jarri beharko dira, metroa itxi behar da? Bueno, metroa itxi ez dugu zertan itxi, baina aldizkotasuna ezin baldin bada, aforoak neurtu beharko dira, garraio eta autobus gehiago jarri beharko dira, neurriak hartu beharko dira, jakinda, garraio bideetan ere jendeak kutsatu daitekeela. Eta batez ere guk esaten duguna da jarraitu dezagun nondik nora doan birusa muga hor jartzeko. Atzo Arnaldo Otegi zentzu honetan nahikoa adierazpen gogorrak egin zituen, Eusko Jaurlaritzaren kontra ardura politikoez ere, erantzukizun politikoez ere aritu zelako Arnaldo Otegi, ez? Baina
arauen markoa denok ezagutzen dugu zein den. Eta gero badago eztabaida bat arauen markoa ezarrita ere, ia norberaren erantzukizuna noraino den kutsatzen gai honetan, ez? Euskal Herria Bilduk hor ze iritzi dauka, ze araua nahiko argi daude, baina hala ere ez dute funtzionatzen. Arauak nik uste dut Euskal Herria Bildu oso argia izan dela herritarrekiko mezuan, ez da? Eskatu diegu arreta individuala, ardura individuala, ardura kolektiboa, eskatu diegu etika nazionala, baita ez ditugun legeen aurrean ere erantzukizuna izateko eta egoera honi aurre egiteko. Baina nik argi daukadana da, herritarren bizkarra ezin dela jarri gertatu denaren guzia, eta hain zuzen ere erabakiak hartu behar dituztela arduradun politikoek, eta arduradun politikoek hartu zitzaketela esan dizkizudan hiloietatik neurri gehiago, eta, bueno, Erkoreka jauna izan zan apirilean esan zuen momentua hau gainditua geneukala, eta irik egin ditun tabernak, eta jarri zan mobilidadea martxan, eta agian, bueno, agian erabaki horiek hartzerakoan ere, laksoegia izan zan gobernua, eta agian murriztaileagoa izan behar zuen ikusiz zer nolako emaitzak ematen zituen deseskaladak. Deseskalada batean etorri zan, izan zitekeen, bueno, neurtuagoa eta graduatuagoa. Pandemiari aurre egiteko neurriak gobernuak hartu ditu eta bera da arduraduna. 1000 aldiz esan diogun arren gobernu honi, 1000 aldiz esan diogun arren gobernu honi, bai Euskal Herria Bildutik behintzat, elkarlanerako prest gaudela. Elkarlanerako prest gaudela eta prest gaude gaur elkarlanerako. Eta gu jakin behar nuke gaur lehendakariak ze asmo duen datozen egunetarako, edo ze planteamentu egingo duen labin, edo zer dan eskuartean daukana komunikabideetan entzun dugunaz aparte. Uste guk ere jakin beharko genukeela korresponsabilidaderako, oso garrantzitsua delako eskuartean daukagun honi guztiok batera erantzutean. Nik ez dut entenditzen auzolana elkarrizketarik gabe. Eta azkena berriz ere ni joan natzaio lehendakariari egoeraren aurrean zer nolako ardura genuen esatea, neurriak hartu beharko zirela esatea, eta neurri horien aurrean Euskal Herria Bildu korresponsabilizatzeko prest zegoela esatea. Koerantzukizuna, ze korresponsabilidade horretaz, neurri baten uste dut, zeharka bada ere, Azoider Mendozak utzi zizun galdera ere, hortik datorrela eta entzun ningo dugu Mendoza Andreak, Gipuzkoako Foru Aldundiaren bozera maileak, eta gobernantza diputatuak Maialen Iriarteri utzitako galdera. Arduraz jokatzeko garaia dugu, elkar laguntzeko garaia dugu, eta alderdi politikoek bat egin behar dutela herri honetan ere COVID-19 gaitzari aurre egiteko, eta honi modu eraginkorrean aurre egiteko. Maialeni galdetuko nioke ea nola ikusten duen, hau. Ba, ikusten dute Eider Mendozak dioen bezala. Kritika implizitu bat dago, ez? Bai, kritika implizitu bat dago, baina nik ere datuak badauzkat, ez da, diputazio iraunkorrean hauteskundeak etenda geratu eta hauteskundeak izan arte guk aurkeztu genitun 26 iniziatibatatik 22 izan ziren COVID-19arekin zuzenean zerikusia zutenak. Geroztik ere honela jarraitu dugu eta guztire egin ditugun iniziatibatatik okerrezpan nago eta orain zenbaki guziak ez dauzkat buruan, baina izango dira ez dakit 31 edo COVID-19aren inguruan, rastreadore gehiago jartzeko, lehen arreta indartzeko, telelana indartzeko, bueno, 1000 arlotan mai gainera eraman ditugun gaiak eta oroar danakatzera moteak izan dira. Orduan, esan nahi dut, elkarlanerako ere aurrean daukazunak erakutsi behar du elkarlanerako jarrera. Eta gero elkarlanerako behar dira topaguneak, eta nik ez ditut topaguneak aurkitu. Legebiltzarrean gaika, gai hau bestea, era esan nahi dizut estankoan, bai, baina nik uste eskuartean daukagun gaia oso era globalean eta oso era integralean hartu beharreko erabakiak hartu beharreko gaia dela, ezta? Nire iruditzen zait gure parlamentua izango dela, Europan bakanetakoa, COVID-19aren inguruan lehendakariak ze erabaki hartuko dituen azaltzera joango ez dana. Eta Sagardui Andrea agertuko da aurrerantzean, baina iruditzen zaidana da krisi honek aurrean jartzen diguna dela krisi sanitario bat alde batetik, baina baita krisi ekonomiko bat eta krisi sozial bat ere. Nik uste zaintzen inguruko arlo guzia oso aztuta eta oso alde batera utzita daukagula eta oso garrantzitsua izan zala lehen oldarraldian oso garrantzitsua dela orain eta oso garrantzitsua izango
izango dela inork oraindik baztertzen ez duen hirugarren oldarraldi edo hirugarren olatu batean. Eta nahiko da Sagardui Andre astean behin legebiltzarrean agertze esaterako, azalpenak ematera edo pertsona egokia da horren inguruan zer sarketa. Sagardui Andrea pertsona egokia da, osasun sailburua delako eta osasun ikuspuntutik hainbat argibide emango dituelako, baina esaten dari natzaizun bezala krisi hau krisi anitzkoitz bat da, krisi askoz ere zabalago bat da, krisi ekonomiko bat ekarri diguna, garbian osasuna eta ekonomia alderatu nahi izan ziren, eta orain daukagu osasuna gaizki eta ekonomia ez ondo. Beraz, nik uste dut erantzun asko eta erantzun ezberdinak direla eman beharrekoak, eta zentzu hortan Sagardui Andreak eman ditzakela agerpide batzuk eta azalpen batzuk, baina lehendakariak aldian ere azaldu beharko lukela esplikazioak ematera. Galdetzen dizut, izan ere atzo Arnaldo Otegi berak esan zuen, egia esan bertzaiola herritarrei, esan bertzaiela herritarrei, ez? Egia, bai. Etxealdiaren inguruan egindako komentarioa da, baina ez dakit daturen bat eskutatzen ari haute den Jaurlaritza edo sensazio hori daukazuen. Nik uste dut hori baino gehiago dela pandemia bati aurre egiteko hiru hilo nagusi daude garrantzitsuak. Bata osasun publikotik egiten dana eta osasun publikotik marrazten dan estrategia hori, ez da. Eta nik uste dut hor badaudela hobetu daitezken gauzak. Beste alde batetik da gaixoak nola hartatzen diran. Gaixoak hartatzeko garaian momentu honetan iristen ari gara, jendea oso ondo atenditua sentitzen ari ezten momentuetara. PCR masiboak egiten ari direlako, jende asko metatzen ari delako, eta nik uste bertan lanean ari diren langileak sekulako lana egiten ari direla, eta hori onartua geratu da dila, baina hori gertatzen ari da, eta lehen arretan ere gauza bera gertatzen ari da, lehen arretako rekurtso batzuk jartzen ari direlako, bai rastreadoreetan eta bai abarretan, eta lehen arretak zaintzen du COVID-a, baina zaintzen du COVID-a ez dana ere, osasun orokorra zaintzen duelako, ez da, orduan. Hori da, hildoetako bat, osasun publikotik egin daiteken estrategia, beste bat da, gaixoak momentuan hartatzea, eta beste bat da, gardentasuna, herritarrei izan behar zaie argi eta garbi, zein da egoera, nondik eta nora dabilen virusa, nondik eta nora virusaren egoera horri aurre egiteko, zen neurri hartu behar dira, korresponsabilizatu egin behar dira herritarrak. Nik uste dut herri honetan herritarrai esan zaizkienean gauzak argi, herritarrak bete egin dituztela. Konfinamentu iritsi zen eta bete egin zen. Esan zitzaienean tabernatan egon zitezkela edo mobilidadea posible zela, mobilidadea eta tabernatan egitea aprobetxatu egin zuten, klaro, danok aprobetxatu dugun bezala. Orduan ikuste dut, herritarri informazio gardena ematea esatea non ari diren kasuak ematen arloz arlo, atalez atal, eta horren arabera zen neurri hartu behar diren argi esatea oso garrantzitsua dela pandemia bati aurre egiteko. Askotan esan duzu zure horrek ere komunikazio kanala Jaurlaritzarekin, lehendakariarekin kasu honetan ez dela oso emankorra izaten ari. Gaur ala ere, hasiko da. Lehendakaria, berak legebiltzarrean agindu zuen, elkarrizketa saioak egingo ditula, alderdi politiko guztiekin, ajurienan izango dira gainera, eta gaur lehenengoa Vox da. Araitu egin zaitu, Voxi bide hori ematea, hori normaltasun demokratiko baten barruan sartu behar da, aurretik ere badaudelako akordio batzuk Voxen inguruan, edo arek egiten dituen, arek esaten dituenen inguruan. Hori esan behar nizun badagoela legebiltzarrean akordio bat Voxen inguruan, eta lehendakarien erabakia izan da Voxi atea irekitzea, berak erantzun beharko dizu honen inguruan, nik Voxi ez nioke aterik irikiko. Naiz eta indar bat izan, ordezkaritza daukana, legebiltzarrean. Bai. Zu izango zarete txikinetik ondinera azkenengoak. Zerekin joango zara? Zer esango diozu lehendakariari ostiralean? Esango diot lehendakariari ostiralean berandu datorrela bilera hau. Kontuan izan zazu hauteskundeak egin zirenetik lehendakariak ez gaitula deitu ere. Ez erronda batera, ez hauteskunde osteko erronda batera, ez dakit nola baita adieraztera, Alderdi Sozialistarekin egingo zuela akordioa, baldin bagenekien ere, ez gaitu deitu, ez dugu egin analisi bat zer gertatu den abstentzioarekin. Uste garrantzitsua dela, ez dugu egin analisi bat hauteskunde ostean zer gertatu den. Ez dugu analisi bakar bat egin ere COVID-aren inguruan gertatzen ari zanaz, udan gertatu danaz, hartu genitzaken erabakiaz, ez dugu lan aman komun hori egiteko, elkar lan hori egiteko, auzolan hori egiteko eremurik izan beraz, berandu datorrela bilera hau. Beste alde batetik esango dio dana da, neurriak beharko ditugula hartu ziurraski, eta zientifikoek eta medikuek eta birologoek zer esaten dioten, jakin nahi dudala Jaurlaritzakoek eta bere taldekoek zer esaten duten gai honen inguruan erabaki bat edo beste hartzeko eta hobesteko. Konpromiso zehatzen bat eskatuko diozu, hemendik aurrera? Nik eskatuko nioken konpromisoa da, uste dut gure inguruko herrialdeetan oposizioko buruarekin
batez ere, eta oposizioko taldeekin harreman arin bat, harreman fluido bat izatea dela egiten dena, eta hori garrantzitsua litzatekeela. Eta esango diodana da, eskutan hartu behar dugula, daukagun egoera, eta egoera hau iraultzeko neurriak hartu behar ditugula, egoera benetan oso arduragarria delako. Eta hortaz aparte, berak gehiago planteatu du bilera legealdiari begira, uste dut momentu honetan legealdiari begiratzea koste egingo zaigula, badaukagulako izugarrizko erronka momentu honetan, baina edozein kasutan guk ere legealdiari begira eta batez ere begirada bikoitz batekin egin genuen jaiki plana bere momentuan eman geniona prozesu luze, hauteskundeak arteko prozesu luze honetan guk egin dugu eguneratu, berritu, neurri berriak zarri dizkiogu eta hori ere eskainiko diogu lehendakariari. Eta bitartean esan behar nuen, kalean istiloak ere badira. Ez da nola ikusten duzun, jendean ekatu egin ote den egoerarekin? Ez begira, barkatu, hor bildu diranak dira libertaz dioten fascista batzuk eta kitxo. Eta bide batez esango dizut, zentzu horretan, nolabaiteko iradokizunak egiten dituenean Erkoreka jaunak Euskal Herria Bildurekiko arduragabekeria handia egiten duela. Berriz errepikatuko dizut. Ardura individuala, ardura kolektiboa, ardura komunitarioa eta etika nazionala eskatu diegu herritarrei. Eta uste dut argi eta garbi erakutsi dugula gure jarrera. Eta orduan zergatik uste duzu Erkoreka jaunak diola Ezkerra Abertzalean nola baitere, EH Bildu baina Ezkerra Abertzaleko ataloreari dela lehia batean bezala ez nork izango kalearen agintea, eskuin muturarekin esan zuen Erkoreka. Oso ondo datorkio Erkoreka jaunari fokoa, dagoen tokian egon beharrean eta pandemiari nola aurre egin behar, aztertu beharrean eta lanak egin beharrean fokoa desbiatzea egoera oso larria delako. Eta fokoa desbiatzen danean, fijatu zaite, herri honetan, eunetik 89an Euskal Herria Bildu azaltzen da. Guk lan egiten dugu serio, guk lan egiten dugu eragileekin, guk lan egiten dugu era propositiboan, esan ditut zenbat izan diran mai gainean jarri ditugun proposamenak COVIDarekin zuzenean zer ikusia daukatenak. Guk eskatu diogu, neronek personalki lehendakariaren gana joan da, mesedez hitz egin dezagun lehendakariari, eta guk eskatu dugu eta eskatu diegu herritarrei, esan dizudan hori guztia. Naiz eta pentsatu herritarren bizkar ezin dela utzi gertatzen ari den guztia eta administrazioek eta gobernuek hartu behar dituztela neurriak munduko gobernuek hartu behar lituzketen bezala behintzat. Madrila ere sartu irten batekin nahiko nuke, agarrak eta 9 minutu dira eta bukatzen joateko. Abstentzia dagoeneko erabakita dauka Euskal Herria Bilduk Espainiako gobernuaren aurrekontuen inguruan? Ez, Euskal Herria Bilduk badakizun bezala eta sarri esan izan dizut, hiru misio ditu Madrilen, bata da politika sozialetan aurrera egitea, bai Espainiako estatuan eta bai horiek Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan izan dezaketen eraginari dagokionez, arazo territoriala oraintxe nire ustez mai gainean dagoena, ze aldian baimen eske ari gara neurriak hartu ahal izateko eta nik uste dut horrek jena asko atzeratzen gaituela eta erakusten duela beste estatus bat beharrezkoa dela herri honetan eta beste alde bakegintzan presoi dagokionez urratsak emateko. Baina horiek dira gure hiru misioak. Gero dago aurrekontua eta aurrekontuan sartzen dira aurrekontuaren goraberak. Eta aurrekontuaren gorabera horietan gusaiatuko gera, batez ere jendea babestu eta zaintzeko neurriak bermatu daitezen lortzen, ezta? Hiru ildo horiek negoziaketa horretan egongo dira, pentsatzen dut, horrela posorik izan da? Aurrekontu negoziaketa batean, aurrekontu barruko gaiak egoten dira mai gainean eta horietan egin beharko dugu indarra, ezta? Nik uste dut oso garrantzitsua dela Amerikan aurrera Espainiako estatuan datorrena, ez direla aurrekontu normal batzuk, horregatik uste dut oso garrantzitsua izango dela Pedro Sánchezek egiten duen apustua, Pedro Sánchezek investidurako blokeari kasu egiten dion edo beste erabaki batzuk hartzen dituen erabakigarria izango da datozen urteetan Espainiarentzako eta Espainiako herritarrentzako, hain zuzen ere politikak ez direlako izango, ezagian guk nahi genituzkeen besteko ezkerrekoak edo herritarrak bestekoak, baina desde luego beste batzukin akordioak egiten balin baditu akabua izango delako. Musika nahiko atsegina da hortaz, zure ustez? Musika joala da atsegina eta batzutan jotzen ari zeranean flautak
egiten du, eta orduan ikusi egin barko da, oso ongi zaindu eta landu eskuartean daukaguna, batez ere oso krisi momentu larri batean gaudelako, eta herritarrak zaintzea eta babestea oso garrantzitsua delako. Ezin dugulako permititu, eta hau ere nila aldiz esan dut, 2008ko krisitik irten ginen bezala irtetzea. Aste honetan isteko moduen aurrekontuen akordioa? Ez dakit Madrileko lankideekin ez dute hitz egin, eta bueno, hizketan hasi beharko da eta lantzen hasi beharko dira gauzak. Bukatzen joateko, biharrez, etzi izango da, bihar Ameriketako Estatu Batuetako hauteskunde begira egongo gara, baina Marian Elortza izango da gurean, Eusko Jaurlaritzaren kanpo harremanetarako idazkari nagusari, galdera bat uzta nahiko genuke. Marian Elortzari galdetuko nioke begira aurreko hasierako Covidak emantzigun kolpean, goratzen dut, Kanariar uharteetan zebiltzan lagun batzuk Euskal Herrira ezin itzuli zebiltzala, eta berekin harremanetan jarri nitzanea hori nola azkartu zitekeen, eta nola mugitu zitekeen, eta nola lagundu geneitzakeen herritarroiek laguntzeko, ez da, Jasone Agirre eta biok aritu ginen berarekin elkarrizketan, eta galdetu nahi niokeena da, beste momentu batzuetarako ea Jaurlaritzak ez dakitera antolatuagoan edo plan bereziren bat badaukan donelako gauzak gertatzen diren derako. Atzo ere ezin izan nion eutsi, Ider Mendozarekin elkarrizketan, eta zuri ere galdetuko dizut, Trump edo Biden? Aukeran Biden. Eta ze gertatuko da, hori da beste galdera? Espero dut Biden gertatzea, Trump ikusi dugu zer izan dan, ikuspuntu guztietatik niri personaje deitoragarri bat iruditu zait Trump jauna, emakume naizenetik, hartu dituen erabakietatik, arrazakeria, xenofobia, neurri ekonomikoak dira, eta gainera hartu dituen neurri horiek izan duten isla eta izan dezaketen islak oso arduratuta nauka, ez da, beraz, zentzu horretan Biden nahiago dut, Bidenen ordezkoa gainera emakume bat izatea elitzateke txarra Amerikako Estatu Batuetan, eta aukeran Biden, baina ez dakit apustuetarako. Ikuso du, gertatzen den. Berala jakingo du gordu gutxi barru. Dozen kasutan orain dela 4 urte, harridura sortu zen Euskal Herria Bilduk Madrildik, Maria Maitea Larrangoitiak sinatuta James Costosi, alegia Espainian, Ameriketako Estatu Batu ez zuten enbaxadorari, zorion gutuna bidali ziotelako, Trumpen garaipena hori zoriontzen Trump presidenteari. Protokolarioa izan zela badakigu, ez da? Baina berriz ere gutun hori prestatuta dago, ala aurten ez da gutunik egongo? Ez dakit prestatuta dagoen edo ez dagoen, edo zen kasutan protokolarioa zan, esan bezala, eta gehiago zan alegin bat estatu bezala aritzeko. Izan ere, batzutan, burutik kentzen zaigu, estatu bezala ere aritu gaitezkela, eta estatu bezala arituz, gauza batzuk lortu izan ditugula herri honetan orain baino lehenago. Murrizketen gainetik eta gauza askoren gainetik gai izan dela herri hau oso egoera zailetan, oso egoera latzetan, orain bizi dugunarekin ezingo genuke alderatu, baina oso egoera latzetan estatu bezala aritzeko, eta uste argi dagoela hortik zijoala kontua. Trumpi buruz nik zer pentsatzen dutan oso labur, baina esan dizut, eta Euskal Herria Bilduk zer pentsatzen duen argi dago noski. Maialen iriarte, estimatu dago beste mire Euskal Telebistara etorri izana, eta izango dugu berriz ere elkarren berri hemen aurrez aurre. Eskerrik asko. Dudarik gabe, eskerrik asko zuei. 10:04